Kaixo, ni Agoitz Irazoki naiz, Ama Guadalopeko trainerako arraunlaria naiz eta 10 urtez hemen ari naiz arraunean. Ni erdi gasolidez hasi nintzen, pixkat hasi nintzen ikasten, berandu hasi nintzen, otsaila zen hasi nintzen erako. Tartek atetzen nintzen urtera 2007 zen, eta ederra izan zen. Eta orduan, erabaki nuen, gustatzen zitzaidala eta segitu nahi nuela. Ni leheno deporte kirol individualetik heldu nintzen, pixkat korrika ibiltzen zen, bizikletan ebai, gaztetan, eta horretatik onerako diferentzirik handina da entrenatzeko garaian errestasuna. Uste ez baduzure gauza honitzen erakutsi disiplina hori, egunero etortzeko zera hori, etorri behar da, gustura etortzen gara, etorri behar da, konpromisua da, gustura egiten den konpromiso bat da, eta gero behar bada elkartasuna ez. Hemengo arraunkideak ez dire arraunkideak bakarra, laguna dire, laguna ondila dire, etortzen zera eta uhartu hau entrenatzen duzu, gustura gotzen zera, eta ordu bat erdi egin eta entrenatua, dutxatu eta entrenatu joaten zera itxera. Ambiente polita dugula, kirola ederra dela, arraunean hasitzeko eta ikasteko nik uste elkarte ona dela, Hondarribia, eta kirol zoragarria dela.